Ni kulturan edo nire jardun kulturalean euskaraz mugitzenaz, guk bertzotan egiten dugu, euskaraz egiten dugu, eta nik beti nire filosofian kabitzen da hizkuntza bat badala mundua ikusteko modu bat azaltzen daban zeozer, eta nik mundua azaltzeko daukadan hizkuntza hori eta modu hori berrian erreflejatuta ikustea, ba niretzat oso ederra da. Nik egunero berrian nik nahi dudanari buruz karaktere batzuk idaztea erregalu baten moduan hartzen dut. Kriston ardura da, nire buruari asko esigitzen dutzat alde horretatik, baina aldi berean erregalu bat da, nik berria hartzen dudan post bardinagaz pentsetie beste etxe baten beste norbaitek hartuko dabela berria nik idatzi dudan zati horregaz. Berria, zuk badakizulako.